Derrigorrez, musurik ez. Musuak eta musuak daude. Badira gabon esateko musuak. Edo opariak eskertzeko musuak. Musu batzuk zauriak sendatzeko ematen dira. Beste musu batzuek maitasuna adierazteko balio dute. Inor ukitu gabe ematen diren musuak ere badira. Adibidez, eskutitzetako paperezko musuak. Beste musu batzuk putz eginez bidaltzen dira, airean zehar. Musu emateko, ahoa ez da beti beharrezkoa izaten. Eskimaleek sudurra erabiltzen dute musukatzeko. Musuak gehienetan gozoak izaten dira, eta sentsazio atseginak pizten dituzte. Baina musu batzuek sentsazio desatseginak pizten dituzte, eta batzuetan nazka ere bai. Eman aldizute inoiz musu haundi bat ezer entzun ezinik utzi zaituena? Edo aldakizu zer sentitzen den txakur mutur busti batek miazkadez eta musuz josten zaituenean? Gustukoak direnean, nahi dituzunean, sentsazio atsegina ematen dizutenean. Gustukoak direnean, nahi dituzuenean, sentsazio atsegina ematen dizutenean, musuak zoragarriak izaten dira. Zeuk aukera dezakezu. Behar bada, atsegin ez duzun norbait musu eman nahian dabilkizu. Orduan ez, esan dezakezu. Edo behar bada, atsegin duzun norbaitek zuk musu ematea nahi du, baina une horretan nahi ez baduzu, orduan ere ez, esan dezakezu. Baliteke pertsona hori harritzea, edo txartxa hartzea, baina zeuk aukera dezakezu noiz eta nori eman musu. Zeurea da aukeratzeko eskubidea, ez esan dezakezu. Ez. Egin froga, eta balio espadizu, kontaiozu beste norbaiti, laguntza lortu arte. Lagun bati kontatzeko aukera daukaz. Behar bada, liburu hau eman dizuna ere laguntzeko prest dago, edo liburu hau zurekin batera irakurtzen ari dena. Derrigorrez, musurik ez.